Agurtardi, oraingo honetan joan gaitezen ikustera zer den Telebistako kronika. Hau da, kronika telebistan, gure hedabidean, irakasgai honetan ikasi behar duguna, batez ere bereizteko kronika erreportaiarekin. Bueno, hasi baino lehen esan dezagun slog.median ere badaukazuela hor informazioa eta palazio.orgen eta hau teoriarako interesgarria da irakurtzea, ez bakarrik bideo hau ikustea, baizik eta irakurketa batzuk egitea, ezta? Eta batez ere kronikak egitea. Horregatik askotan ikasleak ez dira konturatzen, baina teoria ikasi baino lehenago, nik esango nuke, oso ona dela, hain zuzen, edukitzea trebezia, ausardia, kronikak egiteko, hedabide batean. Holan ikasten da. Hau da, praktikaren bidez ikasten da, umetxo batek ikasten duen bezala oinez, behin eta berriro eroriz. Ezta? Eroriaz lortzen dugu hain zuzen ikastea. Muñoz eta Gil autoreek definitu duten bezala kronika honakoa da. Egileak ematen dizion elementu formal eta literarioak dauzkan informazio garatua. Horixe da. Informazio garatua eta elementu literarioak sar daitezke, elementu formalak ere bai, jakina, eta horretan datza. Kronikaren oinarrian notizia bat egon daiteke, edo notizia sorta bat. Beren denbora koinzidentziak, zein prozedentziak, zein tematikak lotzen dituzten notiziek osatzen dutena. Informazio hutsaren eta kazetagintza interpretatiboaren artean dago kronika. Ez dugu ahaztu behar, datu gaurkotuak edukitzeaz gainera, informazio hutsa alegia, kazetariak bere erara molda ditzakela datuak. Beraz hor, askatasun apur bat gehiago daukagu, ez da, kronikan. Eta normalean, beti esaten dugu, kronika egiten duenak asko jakin behar duela gai horren inguruan. Kazetariak hortaz molda ditzake datuak eta zilegi da albistetan baino hiztegi aberatsagoa erabiltzea. Normalean, albistetan eta erreportaietan nahiko zehatzak gara eta ez dugu sartzen hitz literariorik eta bar, baina kronikan onartu egiten ditugu horrelakoak. Izan ere, zilegi da, esan bezala hiztegi aberatsagoa erabiltzea, baita xehetasun anekdotikoa edo garrantzi gutxagokoak sartzea ere. Telebistalariak bere ikusmiratik antolatzen ditu datuak kronikan sartu alizateko. Kronikan sarrera edo lehen pasarteak ez du zertan albistearen gaiaren laburpena izan, notizian gertatzen den bezala. Alde batetik estilo malgutasuna onartzen da eta bestetik egokitu egin daiteke albistegi bateko notizien eta bloke edo atalen arabera. Zuzenean zein grabaturik, kronista hizlari aurkezlearekin edo albistegiko gidaiariarekin gera daiteke aurretiaz hasiera edo sarrera kolokiala egiteko. Nahiko ohikoa da kroniketan hain zuzen, aldez aurretik hitz egiten duzu albistegiaren gidariarekin esate baterako eta horrela planteatzen duzu hasiera bat, hastapena hain zuzen galdera baten bidez, estudioan dagoenak galdera egiten dio kronistari eta horrelatxe hasten da kronika, ezta? Hasiera edo sarrera kolokiala izaten da gehienetan. Informazio saioari bizkortasuna eta gorpustasuna ematen diogu modu horretan. Gaiari dagozkiola, kronikak mota honetakoak izan daitezke. Batzuk aipatzearren normalean erabiltzen ditugunak, ezta?
Bueno, ba, bat izan daiteke legebiltzarretik egiten den kronika, beraz parlamentuko kronika edo kronika parlamentarioa esaten dena. Kronika beltza ere nahiko ohikoa da, gertaera kronika ere deitu izan zaio kronika beltzari. Kirol kronika, nola ez? Zezenei buruzko kronika ere bai, jakina, eta bar. Gogora dezagun kroniketan kazetariak figura literarioak erabili aldituela, kronika ez da erreportaia, zeren kronikan malgutasuna nahiko handia baita. Beraz, genero interpretatiboen artean sartu aldugu kronika. Genero interpretatiboa da. Analisiak egiten diren bezala xe, Prozedentzia edo etorkiari dagokionez, normalenak ondokoak dira, korrespontsal edo berri emaileek bidaltzen dituztenak, eta bereziki horritako kazetariek bidalitakoak. Korrespontsala leku jakin batean dagoen berri emailea da, berari dagokion eskualde zein herri zein nazioan sortzen diren albisteak jasotzeaz arduratzen da, eta hortitzek bidaltzen ditu kronikak. Telebistek sarritan berri emaileak dituzte atzerrian eta bertatik kronikak bidaltzen dituzte erreportaiez gain. Batzuten izan daitezke erreportaiak, beste batzutan kronikak. Ea zuek antzematen dituzuen batzuk eta besteak. Egia esan, gaur egun teknologiak aukera ematen du kronikak aurreko mendian baino errazago burutzeko, grabatzeko, tresnak ja herritar guztien esku daudelako. Batez ere ba, tabletak eta ordenagailu portatilak eta baita ba, telefonoak, patrikako telefonoak, nola ez. Izan ere, kronikek jarraikortasuna sortu goi dute, telebistetako nagusien agindupean, igorritako gazetaria, garrantzia handiko jaso erabaten berri emateko gertaera suertatu den lekura jo noi da informatzaile. Eta hau horrela izanen da, telebistak leku horretan korrespontsalik ez duelako, edo gaiaren garrantziak horrela eskatzen duelako. Agentzien eta korrespontsalen lana gutxi izan daitekelakoan. Baina, jakina, horretarako, hau da, korrespontsalak eduki alizateko, dirua eduki behar du telebista horrek, hau da, baliabidea handiak, eta normalean, ba, telebista handiek, bakarrik kontratatzen dituzte kazetari horiek, ba, zenbait tokitan munduan edukitzeko. Gero mugitu egiten dira, ba, esate baterako Euskal Telebistan, ba, Olatzurkia egonda Estatu Batuetan, baina batzutan ba, Kanadatik ere bidali zituen kronikak, eta edo Mexikotik, eta leku desberdinetan izaten dituzte ba, korrespontsalak. Korrespontsala izatea lan polita da, baina oso kostagarria, nahiko garestia telebistentzat. Kronika egiteko momentuan fase edo denbora hauek ikusi alditugu eta aipaditzagun hoietzek. Lehenbizi, gaia hautatzen da. Ondo hautatu behar dugu gaia, izan behar da gai ahaltsua, ba, puri-purian dagoena edo importantea edo interesgarria, interesgarritasuna sortzen duen alegia. Eta horri denbora eman behar diogu, ze batzutan ikusten dira kronika batzuk, ezakinik, agian aproposak ez diren gaien inguruan. Bigarren pausoa, ikerketa egiten da, ahalik eta daturik gehien lortzeko. Kazetariok ikerketa egin behar dugu, azken finean gure lanaren barruan, barrenean dagoen zerbait delako hori, ezta? Ikerlariak ere bagara kazetariok. Hirugarren pausoa, lortutako datuak atondu egiten dira eta kanpoko grabazioak prestatzen dira. Beraz, bildu egiten ditugu datuak, eta kanpoko grabazioak entzuten ditugu, bagoaz prestatzen apurka-apurka hain zuzen gure kronika biribiltzeko.
Laugarren pausoa, grabazioak egiten dira, irudiak eta audioak kalitatezkoak izaten saiatzen da. Bosgarren pausoa, postprodukzioari ekiten zaio, bideoak montatzen eta badakizu zer den postprodukzioa eta langintza hori ere oso importantea da, jakina. Seigarrena, askotan batzutan egiten ez dena, ez beti, baina astu egiten zaiguna, berrikuspena, nola ez. Hau da, berrikusketa egiten da, berrikusi egin behar ditugu ba, ekaiak edo materialak, eta ba, nola baita esan ederto, eta argitaratzeko moduan egon. Eta zazpigarren pausoa, pantailaratu egiten dugu kronika hori, ez da? Bidali egiten dugu, zuzenean emititzen dugu, edo egon daiteke grabaturik, ba, hortik ordu batera edo bi ordutara ba, emititu alizateko. Eta prestatu dizuedan testuan, hor badaukazue kronika bat, kasu honetan ba, UFC kirol ospetsu horretan izan den kronika bat. Kasu honetan, McGregor eta Khabib Nurmagomedoven artean izan zen borroka ospetsua, ezta? Hain ba, kronika egin ziren, eta bueno, nik bat jarri dizuet zerean, eta YouTube-en argitaratutakoa da. Eta hor ikusi alduzue beraz, UFC-ko inoizko borrokarik handienarena arte martzial mistoak dira, agian zuetako batzuek oraindik ez dakizu zer den UFC, baina da, ba, modan dagoen kirola. Zehazki, ba, Dagestaneko eta Rusiako Khabib Nurmagomedov, borrokalari ospetsuaren eta Conor McGregor irlandesaren artean izan zen borrokaren kronika nola bait, ezta? Kasu honetan, lehenago eta amaitutakoan gertatu ziren gatazken ingurukoa da kronika. Hau da, borroka baino lehenago izan ziren problemak eta orduan ba, aditu batek, Gonzalo Campos kazetariak alegia, egin zuen kronika. Ikusi aldenez, Campos aditua da arte martzial mistuen arloan eta horrexegatik egiten du ondo kronika. Pentsa dezagun, beraz, eta oso importantea da, telebistalaria izan behar dela aditua horretan. Hortaz, telebistek ezin dute kontratatu ba, horretaz ez dakien kazetari bat. Eta gaur egun, behitu zenbat kirol mota dauden eta zenbat gauza egiten diren munduan esparru diferentetan. Eta besterik ez, honekin bukatzen dugu 14. gaia, kronikarena, nik aholkua ematen dizuet kronikak egiteko, segurazki zuek badituzue hobi batzuk, badaukazue ba, nahiena den zuen zea kirola, zuen kirol favoritoa, eta eskatuko nizuen, ba, hain zuzen, ba, olako kronika bat egiteko, eta zergatik ez, argitaratu kanal batean, bideotegi batean, dela Odisin, dela YouTube-en, dela Detuben, eta barretan, nahi duzuen bideotegian, nola ez. Eta holan praktikatuko duzue, eta asko sobeto egiten baduzue, ba, benetan ja martxan dagoen kanal batean, ba, tokian tokiko telebista batean, esate baterako, edo beste kanal informatibo batean. Horixe da modua hain zuzen hobetu ikasteko kronikak egite. Gogora dezagun, beraz, bukatzeko laburki, kronika ez dela erreportaia, kronikan malgutasuna daukagula, figura literarioak erabilditzakegu eta nolabait genero interpretatiboa denez gure ikus moldea ikus daiteke. Hori erreportaian ez da egin behar, baina kronikan posiblea da egitea. Horrexegatik ba, politagoa da. Zuek orain egin behar duzuena da adituak izan gai batean, dela artean, kirol batean, zezenketan, edo zein gauzatan, da,
hasi kronikak egiten. Eta esan bezala, kronikan normalean hor eskatzen da, telebistek behintzat horrela eskatzen dute, ba, maiztasuna. Kronika maiztasuna. Esan nahi dute, demagun osasuna zaleak baldin bazarete, ba, osasunak jokatzen dituen partidu guztietara joan beharko duzue, ezagutu beharko dituzue jokalariak, baita entrenatzailea ere, nolabait bizi behar duzue horretan adituak izateko. Ba, ospetsua da, kirol kroniketan esate baterako, esperientzia handia daukana, Jose Miguel Villarroia da, kazetari ospetsua, bai politikan, bai kirol arloan. Baina, esan bezala, berak maite du kirola, eta zehazki Real Madrid zalea da, dakizuen bezala, eta orduan, ba, segurazki da, agian ez gehien dakiena Real Madrid buruz, baina ba, gehien dakitenen artean dagoela ziur egon. Eta besterik ez, hauxe da kronika, telebistan ere genero importantea da, genero interpretatiboa. Besterik ez, beste bat arte, agur eta ondo izan.